Bueno, ba, denboraldia gila zan oso ondo hasi da. Lizarrako eta Aurretxuko karretan postona lortu nituen azte buru berdinean, da gero azte bete geruo oteitzan, bigarren postoa lortu nun. Da orduan gogotxu azke oain datozen karrea polita hoentzat eta. Gogotxu bat ez ere karrera tirabazteko, txumun zaude zuen aukerak. Bueno, orain alergiekin eta hola ez da nire gara irik onena, baino gogoa beti dago, así que saiatu ingo gara, da bestela taldia ilagundu, ze taldekide baten garaipena guretzat danontzat garaipen babezela da. Bai, da, esaten bada zu esan dela oso ondo bain alergiekin, ze pasako alergia juten ganen? Jo, ba, orduan tiro bezala jungo gara, ez, ikusikoa. Eta, hau, hemenik aurrera ze espero zu denbora nire. Bueno, ba, azte buru honetan lasterketa ikesteu euki, da orduan aprobetxatu indet, fuerte entrenatzeko, helburu nagusitako bat Bidasoako itzulian ondo ibiltzia dalako. Eta maiatzeko bigarren astian dakau Bidasoako itzulia. Eta bigarren, temporaliaren bigarren satiari begira, ze bendiko gaude. Ba, gehien bat itzuliak. Nei itzulia gustatzen zaizkit eta gero Espaini osoan itzuli denboraldi aztea, Buelta Castellón, Sub-23 mailakoa dala eta mota hortak hoietako karrerak ba ondoitea gustatuko litzaidake. Ta urtengo helburu nagusi txar bezala zer joko zenuke, zein da zeraren helburu nagusia? Lasterketa bat irabaztia. Eta zein izango zein ez dakat, edozein karrera irabaztia ona da, así que...